Mirintzin sortu zen handela masi urte. Sortzen da kuadria baten artean, kuadria edo lagun mutxo baten artean, bai? Mm-hmm. Jende hori mugitzen zen, zenide bati bizitetan laguntzen, azkenean Mirintzin sokan izena, Andra horrek, Manu Lejarreta zegoen gartzelan aspalditik, eta bueno, Algezirasera jaisteko zeuzkaten arazo hundiak, ez? Orduan, azkenan, zeni eta preso guztiak egite duten moduen, ba, azkenan bai lagunen bitartez, eta bai zenien bitartez, ba, multzokatzen zuten, ba, azkenan bizitak lotu alizateko, bai. Orduan, nor sortu zen lagun taldetsu bat, non lagundu egiten zioten asteburuero edo bizita zeuzkanean berari bere kotxe partikularekin eramaten, ez? Orduan bai ikusi izan hor bazegoela utxune bat, non azkenean kartzela askotara zegoela nola llegatu, zen kartzela batzuetara bazegoen autobusa, bazegoen trena, bazegoen kartzela pilo bat, non zenidek arazo pilo bat zeuzkaten, eta non garraio publikoak ez zuen moten irten biderik, ez? Ja ikusita demanda asko zegoela, zer egin zen, ba, erabaki ziren, aukeratu ziren kartzela batzuk, non nahiko zailtasun handia zeuden kartzela horietara heltzeko, orduan, kartzela horietako zenideekin bilera bat egiten zen, ez? Bilera bat egiten zen, guk eskaintzen genien gure zerbitzua zela, haiek eraman eta haiek ekarri, guk hartzen genituen ibilgailuak, bai partikularrak edo bai alokatuak, eta bueno, holan hasi izan funtzionatzen, ez? Urteak pasala, ba, ja, gaur egun 9 talde ezberdin dira, eskualde ezberdinetan, badaude Oarsoa, Hernani, Donosti, Oñati, bueno, herrialde guztietan eta eskualde gehienetan badago ja Mirintzin talde bat. Eta 9 furgoneta propioa euskagu. Gau, denborakin ikusi izana, ez genuela dependitu behar furgonak libre bat zuten, ez? Orduan azkenan beligatu genituen haber bide ezberdinak, ba, furgoneta bat erosi alizateko. Zunden bitartez, pintxo poten bitartez, material salmentaren bitartez, ba, azkenan lortu zen bere taldeak furgoneta bakoitzak lortu alizatea, eta badin joztut gaur egun badaudela 9 furgoneta, eta 9 mar talde, zeren batzuk bananduta daude, gero funtzionatzea erakoan gero bat bezarekin ez daukaz erikusirik. Gaur gara 9 talde, baina koordinatzen dugu gure artean, baina bakoitzak bauka bere funtzionamendu propioa, autofinantziazio modu propioa, eta bere gidari propioak. Gara, ziginen 15 gidarikin, gaur egun gara 800 gidari. Nia sortu zenien bizinitzen grana, eta buelta honitzen nien, ondara, marrurten guru, azinitzen biaje egiten. Oso polikia da, ze jentie egoten da super eskertute. Orduen, jentie egual, kanpotik pentsa balda bizen aldala arroio bat, ba, azte buru jodidu egiten dozul, ez dakiz er, ez ere zen truke eta ez da egiz ez, da super aberazgarri ze, bai da zozeren truke, ze da ja jentien irrifarre bat edo jentiek eskertzen dutzune, nietzako hori da, eman, oza, jaso aldo zungo zari polikena. Eta gainera ikustia behar jente nagusiz eta holan bezlan ezin gozala heldu, sentitzie horrei ezker heltzen diezela, nietzako da oso esperientzia polikena. Mirintzinegaz, astero joaten gara Almeriala. Da, bueno, noiz benka igual, ba, azte bete pasetan joan eta kotxez edo egiten bada, edo porretan edo lan, bai, ostantzean astero Mirintzinegaz joaten gara, bai. Ezkerrak Mirintzineri, ze ostantzean astero bizitak egitea eta ezinezko izango litzateke. Ze, astero zer suposatzen duen, kotxe solango bidei bat egite Almeriara arte, 2000 kilometro, ba, ze, ezinezko izango litzateke. Eta Mirintzinegaz, ba, posibilitatea daukaguz, ba, 7 pertsona joateko astero. Haie ziurtasun osoz, horrek asko zertzean dugu. Eta hori, Mirintzinen lana da, ba, babestu beharrekoa danan gainetik. Ganera, klaro, alde batetik hori, gero beste alde batetik, etxeko arteko asko dauz, espalitik zerbitzu hori egongo, bizitetara joateko almeni leukinik eukiko, ze gaur egun espadeko zu adineko jentia batez ere. Zezuk espadeko zu gidamein benik edo espadeko zu posibilidaderik olango bidei bat egiteko, ba, abioiz bidei hori egitea zer kostatzen da. Bilbon giderak ditute lau hilabetean behin bidai bat. Guk egiten dugu egutegi bat lau hilabetean behin, txoferrek aukeratzen dute bidai bat,
binaka, eta bidai, osea, maximoa hori da. Osea, minimorik ez dago, osea, txoferren batek ezin baldin badu lau hilabete horietan bidai egin ez du egiten. Baina bidai bat baino gehiago ez zaio uzten inori egitea. Zergatik, ba, azkenean urte piloa dara matzagu, hau ez du emoten lau egunetan bukatuko denik, orduen jendea ez da erre behar, ez? Eta ikusi dugu urte askotan, ba, jendea gogoekin sartzen dela, baina azkenean asko tiratzen duzunean sokatik, ba, azkenean apurtu ikenda, ez? Arazoak asko, bai poliziarekin, bai matxura mekanikoekin, bai eguraldiarekin, eta momentu puntualetan istripuren bat izan dugu, bai. Hasi urtetan hiru istripu izan ditugu eta bat ez da izan larria, dirakon zauriturik, bueno, gure kasuan txoferra izan zen, baina istripuen inguruan ez dugukin arazorik. Gero poliziak bai jarrizkigu oztopo nahi kotxo, beste gure ematen komentatu dugun moduan, ba, aspaldi txoferrak furgonetetan egiten zuten lo. Osea, joaten ginen dakize kartzeletara, da orduan bizitak egiten ziren bitartean, egiten genuena zan furgonetan deskantzatu, gero bidaia bueltan ondo egin alizateko, bai. Zer gertatzen zan? Ba, adibidez, Kordoban, itxarten zuten gulo kartu arte, ba, guri itxartzen etortzeko, bai. Etortzen ziren kotxera, furgonetara, tata jalo gendu denean, hori izan astebururoko kontua. Alicanten ja nola ez dugu furgonetetan lo egiten eta hostaletan eta hoteletan egiten dugulo, ba direktamente joaten dira hoteleko egongelara. Guk egin dugun honena izan da gure azkeneko furgona izan dela kakazati bat eta itxiozku botata mile bider Frantzia ardian eta hala como vida. Baina gaur ja dugu furgoneta barria gaurtik aurrera. Orduan hori izan da gehiago. Botata geratzi ez dakin nun eta gruari deitu, zenideak abertzen lan heldu, azkenengo ze ondala hile pare bat edo zenideak geratu ziren bizita barik, ze furgona geratu zen botata Bankorbon Aruzko bidean, eta bizita zen Kordoban. Orduen ja, entreke beste kotxa bat heldu ez dakiz ergia ezan heltzen eta geratu ziren bizita barik horregaitik. Bueno, lehenengo urteatan hemen Estremeran da egon zanean, ganera guk istripu neiko zerbat itxen gendun, kotxez gubio guazena, bai, Estremeratik bueltan gatozela, ni gidarin entorren, zenarrondoan, eta despiste bat izen zan, bai, geuri etxakun ezer paseu, bai, kotxia zizko inde gelditu zan. Bai, eta, bueno, ba, horrek arriskuek, osea, hori danak entzia hori da, bueno, mirintzinek egiten duen biharra horretan horrek ez deko izenik. Alde batetik, bori, bolondresutzek dire, danak dire bolondresak eta hori eskertzekoa da, familiar, etxekoan artian da hori da, guretzata gauzerik handiena. Gizarteari helarazi nahi diogu edo ikusiarazi egin nahi dioguna da asteburuz asteburu azkenan Euskal Herrian gertatzen den gauza bat, ez? Gertatzen den gauza hori da, ba, lehen komentatu dugu moduan, Lauren preso daude, orduan Lauren familiak asteburu astebururu Euskal Herriko puntu ezberdinetatik hartzen dute bai kotxa eta bai furgoneta bere zenideak ikusi alizateko eta kilometropiak egite dituzte, ez? Orduan da, guk simbolizatu nahi dugu egoera hori martza batean, ez? Nahi genuen zehozer polita egin. Osa, zuk ondo esan duzun moduan ez gara eragile politiko bat, gara elkartasun talde bat, Bolondres elkartasun taldea, gainera oinarte anonimatoan egondan elkartasun talde bat, holan egotea gustatu izan zaigu, eta saiatuko gora emetik aurrera holan izaten bebai. Osa, orain bai, emondu aurrera pausu bat, azkenean, pentsatzen dugulako, dispertsaren kontuak eta dispertsaren arazoak hor daudela gaur egun, denuntzia publiko bat egin nahi genuen, denuntzia publiko bat baina beste era batean, bai. Osea, ez genuen nahi betiko denuntzia publikoa izatea, egin nahi genuen zehozer ezberdina, zehozer polita, parte hartzailea, eta orduan horregatik erabaki genuen furgoneta bat martxa bat antolatzea. Azkenean momentu politikoak kasu honetan ez dauka eraginik, izan da momentuko gauza bat, izan ziteken orain dela lau urte edo emetik lau urtera, oinko infinitu du, oin eukin dugu babesa bai hori egiteko.